prest ja juteko etxetik, baina geratu gara ordu erdi barru beste familixagaz, eta bandino hemen Andrie hemen dau. Dutxatzen da tranquil. Bueno, helduko garela berandu gaur be. Bueno, heldu gara ja, eta dana oso ondo, familia super ondo, itxasne? Bai, baina Eta bermonto oso polita, baina etxien hau, dizaz, baina eskatza. Baina dana zikini, oza, zelan egon da, zan da, sukalatzeko, en plan, gazeko sukaldie. Baina zikin? Buah, baina oso ondo. Ez askue, aztot duguna, nahi duguna, pio janari daukegu, asko... Arrotz pilo bat, eta... Sukalatzen da bera asko orduen jango dugu ondo. Eta oso neko politxe da. Beraz oin... Bueno, hau da gure... Itxasen ingo da handixen, eta nik txikixen. Eta ingon bioguna da, dana maletetik atara, eta... Hasi Vermonteko esperientzia, horixe. Bueno, ikusi dugu ja hemen albuen dauen dana, ikusi dugu etxi, eta dana oso politxe, eta ingo jes... Elizara edo kontzertu bat ikustera, ez dakit zer dagoen, baina alako zer kontzertu bat edo. Beraz, txamarratuko, zapura dotz dau, eta bagoiez. Right now I'm feeling just a little bit of both.